duela mende batzuetako marinelek berriro itsasoak zeharkatuko balituzte, elituzkete lurralde ezezagun berriak aurkituko. Plastikozko kontinente erraldoiak baizik. Munduko ozeano guztietan aurki daitezke milioika poltsa eta plastikozko hondakinez osatutako masa erraldoiak. Baina plastikozko poltsen pilaketa ez da ozeanoetan bakarrik gertatzen. Plastikoak ekosistema gehienetan daude, eta horrek bizidunengan eragin kezkagarriak ditu. Mikrozaborrari buruz ez da nahikoa hitz egiten. Plastikoa gero eta zati txikiagotan puskatzen da. Zatitxo horiek basabizitzak hartzeko moduan geratzen dira. Jan egin daitezke, plastikoa elikagaien katera pasatzen da. Ingurune urbanoetan horren arruntak direnez, naturan zabaldu aurretik eskara konturatzen kale eta merkatuetan daudenik ere. Kontsumitzaile guztiak daude fenomenoan inplikatuta. Kontsumitzaileak arazoaren jatorrian daude, eta konponbidea ere haien esku dago. Europako Batasunean urtean 100 milioi plastikozko poltsa erabiltzen dira. Minutuan 180.000 poltsa erabiltzen dira beraz. Europako Batasuneko hiritar bakoitzak bataz beste 200 poltsa erabiltzen ditu urtean. Poltsen 6,6 bakarrik birziklatzen da. Erabilitako poltsen erdia zabortegira jaurtitzen da. Eta 8% berriz kontrolik gabe botatzen da. Plastikozko poltsak ingurumenean 100 urte iraun dezakete. Batez ere, zatitu eta plastikozko zabor bihurtzen direnean. Milioika tona plastikozko zabor itsasora iristen da. Ingurumenean egiten den kaltea oso larria da. 267 itsas espeziek du plastikozko hondakinak jan edo haietan kateatuta geratzeko arriskua. Fulmar borealen 85%ak urdailean 35 plastikozko zati izaten du bataz beste. Elikadura kate guztiari eragiten dio plastikozko zabor. Europako batzordea araudi berria prestatzen ari da, estatu kideek plastikozko hondakinen auziari aurre egin diezaioten. Irlandak 2002an indarrean jarri zuen erabilpen bakarreko plastikozko poltsen tasa. Zergak betirako dira. Aldiz, tasa berri hau denboran txikitzen joan daiteke, desagertzeraino. Plastikozko poltsak erosten diren bitartean zerga izango dugu. Tasa izango dugu poltsak kontsumitzen diren bitartean, baina erabiltzeari utzizkero desagertu egingo da. Tasa honen bidez jasotzen den dirua ingurumen funts bat osatzeko erabiltzen da. Eta diru funts horri bi erabilpen ematen zaizkio, hondakinen azpiegituraren finantzaketa eta ingurumen ikerketaren finantzaketarako erabiltzen da. Munduko zergen artean, jendeak errazen onartzen duen zerga izango da, ziurrenik. Itsasertzaren zaintzaz arduratzen den gobernuz kanpoko erakunde batean lan egiten du Karen Dusky. 25 urtetan aztertu du itsasertzak jasaten duen kutsadura. Arraia arrain baten arrautzen poltsa da hau, polita benetan. Hemen ikus ditzakezu plastikozko zatitxo hauek, denean daude. Beraz arraintxo honek ikusiko duen lehen gauza plastikoa izango da. Geldiarazi egin behar dugu. Plastikoaren eragina neurtu den lekuetako bat da Besforreko hondartza. Lekuan bertan ikertu da plastikoaren eragina, eta ikusi da Irlandako hondartzetatik ia desagertu egin direla erabilpen bakarreko plastikozko poltsak. 2000 urtean, 500 metroko 19 plastikozko poltsa aurkitzen ziren. Gaur egun 2 bakarrik. Mediterraneo itsasertzeko estatuekin alderatuz datuak oso onak dira. Irlandan kontsumitzaileek eta merkatariek eurek zaintzen dute plastikozko poltsen tasa bete dadin. Landa eremuko herri txiki bateko denda txiki batera sartuko naiz. Bertara noa ikusteko plastikozko poltsa hartzeagatik prezio zuzena kobratuko didaten.
Irlandan 2002an tasa jarri zenetik, plastikozko poltsen kontsumoa pertsonako eta urteko 328 izatetik 18 izatera pasa da. 185eko jaitsiera izan da beraz. Plastikozko poltsaren ordez, jendeak poltsa hau erabiltzen du. Irlandako esperientzia Europako Batasuneko beste estatu batzuetara eraman ahal izatea, estatuen kulturaren arabera egongo da. Nire ustez, denean ez da berdin izango. Batzuk emango dituzten urratsak desberdinak izango dira. Europako beste estatu batzuk plastikozko poltsen arazoari heldu ziotenetik 10 urte pasa dira. Egindako bidea ordea Irlandakoaren desberdina izan da. Luxemburgon esaterako herrialde osoan poltsa berrerabilgarriak zabaldu zituzten egun eta prezio berean. Ondorioz, 80% jaitsi zen plastikozko poltsen erabilera. Norbaitek egin behar zuen. Merkatariek bazekiten erabilpen bakarreko poltsak kendu, edo trukean dirua eskatzen hasizkero, bezeroak galduko zituztela. Enpresa bakar batek egiten ditu Luxemburgon marka handi zein txikien enbalatze lanak. Enpresa berak antolatu zuen poltsa berrerabilgarrien banaketa eta herrialde osoko zabalkunde lanetan parte hartu zuen. Logoan bertan ikus daitekeenez, Luxemburgoko poltsa berrerabilgarriak hondatzen direnean, merkatarien esku uzten dira, eta kontsumitzaileek trukean poltsa berri bat jasotzen dute ezer ordaindu gabe. Europako Batasuneko kide diren estatu guztietan, kezka iturri dira erabilpen bakarreko poltsek ingurumenean sortzen dituzten kalteak. Bulgaria da plastikozko poltsa gehien erabiltzen duen Batasuneko herrialdea. Bataz beste herritar bakoitzak urtean 428 poltsa erabiltzen ditu. Stoyan Jotov bioaniztasunean aditua da. Sofia zeharkatzen duen ibaiaren ibilguan dago urteko udaberriko garbiketa kanpainaren ostean. Zaborra berriro pilatu da. Duela hilabete batzuk zabormeta nire buruaren gainetik zegoen. Kutsadura oso handia duen lekua da hau. Garbiketa lanen ondoren ere zaborra pilatzen ari da. Adituen ustez, kontsumitzaileen ohiturak aldatzea beharrezkoa da. Utotxako erreserba erabiltzen du Stoyan Jotovek arazoaren larritasunaren neurgailu gisa. Janaria izan duten plastikozko poltsek hartzak eta antzeko animaliak erakartzen dituzte. Animaliak ikusteko aukerak gero eta handiagoak dira, eta erasoak izatekoak ere bai. Hartzak pertsonak erasotzeko arriskua esan nahi du. Arazoari aurre egin nahian, Bulgariako gobernuak ikuskatzaileak izendatu ditu. Nolako poltsak banatzen diren ikusteko, aldizka merkatalguneak ikuskatzen dituzte. Poltsak berriro erabiltzeko ahulegiak badira, isunak jartzen dituzte. Erabilpen bakarreko poltsen arazoari aurre egin nahi dio Bulgariak. Dagoeneko heldu diogu arazoari. Lehen urratsak eman ditugu, eta haratago joateko asmoa badugu. Europako batzordeak prestatu berri duen araudiak, estatu kide guztiak behartu nahi ditu neurriak hartzera erabilpen bakarreko poltsen kontsumoa jaisteko.